Horba, Ainhoa, gaur hitzaldia eman duzu, Angula Ustelak, ikusi dugu historio hori duzia, 2015-etik aizena, amaikatik. Amaikatik, amabostera. Eta gero dutokoak. Bon, maiten du, honako fikzio bat ezala. Angula... Bai, azkenean, ez gara konstiente horrelako ikusteitugunean, ez filmak eta ikusteitugunean, ba, askotan errealitateak horiek gainditu egiten dutela, ez? Hori gertatzen da, instituzioetan gertatzen da, hemen iparraldean ezakit pentsatzen dut ere egongo dela horrelako ustelkeria kasurik. Baina, bueno, hegoaldean oso ohikoa da, ez? Ikusi dugu, bai, Espainiar estatu mailan, eta baita erkidegoan ere badirela horrelako ustelkeria kasuak, eta azkenean hori denborarekin bateratzen direla, azkenean konturatzen zera, ordezkari politikoak aldatzen duenean, edo, bueno, edo batek tira egiten duenean, edo konturatzen zera horrelako gauza duela, ez? Eta negozio, azpigitura handi guzti hauen atzetik, konturatzen zera negozioa da. Gutxi batzuentzako negozioa da, diru publikoa esku pribatuetara nola bideratu. Eta demora bidean, da jendea zorpetzen, da, bizarriak dira zorpetzen, bai, azkenean, diru publikoa da, jarri muga gabea da illa, ez? Azkenean, zer da, eta bitartez, Manola, estutzen gaituzten, azpeitura hori derrigorrezkoa delako, beste hori gabear beharrezkoa delako, baina azkenean, guzti horren atzetik dagoena, ba, denetan da, negozioa, gutxi bat ziren negozioa. Ba, banketxena, enpresa hundiena, eta askotan editutari uste bat zuen behar. Baina zuheri gertatu zauzue eta zu zira erdi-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 
gauzatzen da hori? Gauzue... Nola gauzatzen da? Ba... Ekiteko bide hori edo zerbait edo? Bueno, nik barita magikorik ez daukat. Baino bai, oso importantea dena da, instituzioetatik ateratzea, politikaria, eta herritarrekin egotea, tratu hori mantentzea. Kalean egotea. Ados. Kalean egon, partekatu, bizitu haiekin, eta haien sentsibilitateak ezagutu. Mil esker, zerio bat, eta ea agian ikusiko dugu. Beste, urreko batean berriro. Oztoka da honen beste urri alde. Urreko batean etorriko naiz berri honekin.